Zenarra esaten ari ginen, ane ez dela gertu hemen. Nola ez dela gertu? Ez gaur eta ez atzo, eta joan zen astean beste 3. Film luze honetan komunikazioari buruz hitz egiten dugu, eta hori da intentzio bakarra. Drama bat da, thriller bateko elementu batzuekin, baina drama. Eta naiz eta izenburua ane izan, lead eta protagonista neren ama. Berarekin egongo gara, ia peli osoan zehar pertsonai batekin. Aurreko batean kendu egin genion. Geografiako eskolaren erdian atera eta irakasleak grabatu zuen. Hane zure etxera joan ez bada eta inbestek eskatzen bazaitu, zoazko mesalegira eta ipinezalak eta zen nahi duzu zatea, Fernando. Bale, argi dago, zerbait falta dela harreman hontan eta faktoreik importanteena pelikula hontan hori da, jakitea zer gertatuko den alaba eta amaren arteko harreman hontan, bai. Eman estutu bat nire partez, eta izan azken segunduraino borrokatuko garela. Zertaz ari zara, Carmen? La mínima, agarro el teléfono, hablo con el jefe de estudio y tu hija cambia de instituto. Gasteizko auzo txiki batean gertatzen da, fikziozko auzo batean, baina aldi berean gustatzen zait pentsatzea naiz eta Euskal Herria edo Euskal Herriko hiriak aberatzak izan, beste aurpegi bat aurkitu dezakegula hori, bai Gasteizen, bai Donostin, bai Bilbon. Estetikoki oso potentea da, errekale hor asko gustatzen zait, oso potentea da, bai muralak, bai estetika, bai kalestuak, eta filmaren txat oso ona izan da, eta oso ona da, eta bueno, retrato hori egina dago, eta niretzat importantea da. Basati bihurtu duzu Ane. Baina gurasoek ere izango duzu erantzukizunen bat, ezta? Hau norden esatean nahi dugu besterik ez, gero bagoaz. Egia da, HTren lanak importanteak dira, kasu honetan, pelikula honetan, baina ingenieritza zibilaren lanek 2 puntu lotzen dituzte. Baina aldi berean 2 espazio bereizten dituzte, eta metafora hori gustatzen zait harreman honetaz hitz egiteko, ezta? Bai, egia da, hemen gertatzen dela, baina oso unibertsala da. Euskal Herriko intsumizioa oso ezberdina da, eta horrek markatzen du pelikula, baina gustatuko litzateke pentsatzea edozein lekutan gerta daitekeela, bai. Ulertzen dut, igual oso muterrezkoa dela, baina helburua izan da erreflexio bat egitea eta progresuaren ideia zalantzan jartzea. Miren du izena. Ez dugu bakiak gure alaba non dagoen jakin dugu besterik ez. Eta desagertu egin da zuen alaba eta bere mutilarekin batera. Alaba aitaren iguala da, Zeu jakingo duzu. Eure alabak puta dituzia. Ez dakit, oso urduri nago, oso akojonatuta nago momentu honetan. Beste festival batera joango gara, urrian, Varsoviako festivalera, oso importantea dana. Eta oraindik ez dakit, baina gustatuko litzateke pentsatzea harrera ona izango dela. Eure alabak puta dituzia. Nik esan nion enborra nolakoa, ezpala lakoa.